baina Euskal Herrian zenbatek ikusiko ote du beste final mota bat? Egun ederra izango dela segurua da, eta uste dut aurtengoak esangura haundia daukala, nahi bada politiko fuerte batzuk, asteko Iruñan izatea finala, eta bestetik dudarik gabe lehenengo aldiz hiru emakumezko hariko geralako kantuan, eta uste dut horrek esangura politiko haundia daukala, ez niretzat bakarrik, ez emakume ontzat bakarrik, baizik hemen gauden 8 ontzat uste dut, eta berso gintzarentzat eta kultur gintzarentzat oro har. Naizanen oien maizter, laster, bazter baten geldituko dira eta zer. Atortxurrok datorren larun bat honetan, aizue, zuzeneko musika jaialdiak gogoko ditugu, ezta? Durangoko azokan, baina zuzeneko ordu mordoska bat eskaini dizu Ameka Telebistak, kolpez kolpek horren berri eman dizue gainera, baina saio berezia, aste honetan bertan musika zuzenean berezia, Durangoko azokako zuzenean, eta zuzenean aritu ez diren euskal talde guztien lagina. Iaia saio ikusiena, esaten dizuegun bezalaxe, kolpez kolperen atzetik, baina izue, Koldo Otamendiren ardurapean, badator, Durangoko azoka musika zuzenean. Energia asko berda guzti hau indarran mantentzeko, bazen egiten, badirudi orain nolabateko lehia badela, planeta kutsatzen eta kutsatzen segitzen dugun honetan, energia berriztagarrietan nork hartuko ote du aurre? Amerikanoak ezagutzen dituzue? Ez jatorrizkoak, txikitu zenten horiek. This is one of the most impressive scientific feats of the 21st century.
192 laser beams entered from the two ends of the cylinder and struck the inner wall, and that happened in less time than it takes light to move 10 feet. With concerted effort and investment, a few decades of research on the underlying technologies could put us in a position to build a power plant. Horretan ere, emakume zientzialariak albiste baditugu, baina izue, energia berriztagarriak bakarrik ez, bestelako energia frontisean erakusten dituen emakume horiek, aste honetan bertan, atzo Zumarragan aurkeztu dute, aurtengo lehia. Izan ere, emakume pilotariek profesionalki jokatzeko aukera eta bide propioa urratzeko urratsa eman dute. 11 telebista babesle noski, telebisatutako partidak izango dira, hain zuzen ere, emakume pilotarienak laster izango dira, hasi gainera beralako batean, final laurden, erdi, final horiek denak, ikusi ahal izango dituzu gainera 11an, Tolosati, Zumarragatik, Iruñeko Labritetik, ez edo nolako lehia izango. Emakumezkoen eskuz binakako pilota txapelketa aurkeztu dute Zumarragan. Ados emakume pilotari profesionalen elkarteak antolatu du Hego Euskal Herriko 20 udal inguruk lagunduta. Txapelketan promozio mailan eta lehen mailan hariko ga, promozio mailako 4 bikote ongo die eta lehen mailako 8 bikote. Orotara beraz 24 pilotarik hartuko dute parte. Hain justu larunbat honetan, beran ekingo diote binakako txapelketa nagusiari arratsaldeko 6etan. Eta ondorengo egunetan, Azkoitian, Agurainen, Zierbenan edota Durangon izango dira. 20 udalerri baina gehiagotan emakumen pilotaz gozatzeko aukera egongo da. Gainera txapelketaren fase erabakigarriak pilotaleku zinez entzutetxoetan jokatuko dira. Fase erabaki horra edo ligila bukatuta, Tolosan, Azpeitin eta Iruñen izanen da. Eta nola ez, martxoaren 5 emakumeen eunen aurrekari bezala, hementxe beloki pilotaleku hontan final handie bizituko da. Eta final horiek bai, berdintasun aste horren baitan, egitarauen hortan, barne sartuko dan ekitaldi bat izango dalako eta guretzako hori bat dalako. Pilota partida hori guztiak 11 telebistaren bidez jarraitu ahal izango dituzue. Izan ere, esan dizugu, 11 telebistaren bidez ikusi ahal izango dituzuela beraz, emakume pilotarien eskuz binakako profesionalen pilota txapelketa 11 telebistan. Gauza handia da, beraz ez galdu, hori beralakoan, larunbat honetan hasita, eta inauterien buelta horretan izango dituzulako partida garrantzitsuenak. Aizue, emakume handiak ikusgarri honetan kazkagortuta gaudenez, larunbat honetan, banda zabala saioan, Eider Rodríguez. Hori gogoratzen dut irakurri nuela gaztetan, oso gaztetan, ontzan erosi nuen, eta garai hartan horretara zijoan autobusaren geltokia han zegoen, eta gogoratzen dut, erosi nuela, hilo nintzara autobusea, txaron behar izan nuen pixkat martxan jarri arte, eta harrapatu ninduen hainbeste, esaten nuen, mina idatzi egin daiteke. Nik hori ez dekien, ordura arte. Autobombo pixka bat egin behar da baita ere. Durangoko azokan aritu ginen, emakume digitalak euskal komunitate digitalaren kontzeptuaren baitan hausnarketan, eta 11ko emakume langileok ere zer nolako datu, hausnarketa eta aletxo jartzen dugun. Mai Montxales lankidea bertan izan zen gainera. Bakizu, digitalizazio arduraduna ere badugula, ezta? Digitalizazioa egin duen jauzi honetan, emakumeen parte-hartze kualitatibo eta kuantitatibo horri ere baldintza, aukera, posizio eta erabaketatik garen noski, horre bat jarri nahi dugu. Euskal komunitate digitala zari garenean, egunero sartutetzen dut datuetan, irakurtzen bagoa zela, zer konsumitzen den non, eta euskaldunak euskal komunitate hori nola gaude barriatuta, eta horren zeuturak garen ere egitzen, digitala den mundu erabat global honetan, ezta? Dura bat kontatzen ez, bai kontuan gara, asko zereko konektua bat direla emakumeak digitalki, bai, hori arrastori jaso dezakegu analitikoen bitartez, eta hortaz kontura
Hori lotuta, pagabiltzaranak adimenatu itzelarekin, eta hori baliatu nahi nuke, Euskal ikasten ari direnei erraztasuna jartzeko, horrek pertsonek ere ikusentzunezkoak jarraitu izateko, eta zergatik ez adimena artifizialak ematen du gaitasuna talpena ere, beste hizkuntza batzuetara edo batzuetaki teknologikara. Eusko Jaurlaritzak aurkeztutako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen aurre proiektua ez dute begi onez ikusten ELA, LAB eta Esteila sindikatuek. Izan ere, salatzen dutenez, euren aldarrikapenak ez dira aurre proiektuan jasotzen. Balorazio ona egiten dugu gaurkoan ere. 160 bat egin du grebarekin eta bereziki jarraipena oso zabala izan da haurreskolak partzuergoan, haur hezkuntzan eta lehen hezkuntzan. Legebiltzarrari izango diogu argi eta garbi, aurkeztu zaigun lege aurre proiektu honi ezezko borobila ematen diogula. Eta nahiko argi geratu da, hezkuntzako langileek hezkuntza sailak aurkeztu duen aurre proiektu honekiko adierazi duela bere desadostasuna, ezta? Gure hotsa aintzat hartu dezaten eta nolabait moldatu dezaten eta aldatu dezaten orain arte argitaratutakoak hartu duen norantza. Argi uzten dutela norantza bakarrean doazela eta hau hezkuntza publiko pribatua betikotzea da eta bestetik ez dutela inongo neurri zehatzik jartzen hezkuntza publikoa indartzeko. Hori hezkuntzan eta Osakidetzan ze kristo gertatzen ari ote da, ze ez da Donostiako kontua soilik. Badirudi Donostialdean piztutako krisia baretzera doala. Esiko profesionalek adierazi dute euren egoera bideratzen hasia egon daitekeela. 2 aste luze badira erietxeko zerbitzu buruak ospitale atarian protesta egiten hasi zirela, Osakidetzak 2 lankide kargua betu ondoren. Bingen Zupiriak testuinguru horretan adierazi du ez dela Donostialdeko arazoa soilik. Hau da, Euskal Osasun Sistema osoari eragiten dion kontu bat, Osakidetza osoari dagokiona eta beraz, Osakidetzak bere osotasunean aztertu eta erantzuna eman behar dion kontu bat. Azken aldian Gipuzkoako hiriburuan Osakidetzako kudeaketa bertikalegia dela salatzeko protestak egiten ikusi ditugu, baina orain 2 egunez ez gaur eta ez bihar bilkurak etengo dituzte. Ikusi dutelako Osakidetzaren baitan badagoela hitz egiteko borondatea eta dagoeneko lehen hartu emana ere izan dute. Telefono deia izan dute Rosa Perez Osakidetzako zuzendari nagusiak eta Adolfo López de Munain neurologia buruak. Beraz, protestaren lehen ideiak eta lehen eskariak entzun ditu Rosa Perezek telefonoz bestalde, baina mahai gainean utzi diote bilera baterako deia eta bizita baterako ere bai. Donostiako ospitalera bertara joan dadila eskatu diote hala egoera bere begiekin ikusi eta profesionalekin batzarra egiteko. Hori alabaikorra gertua neurologo burua uste du aste honetan ez bada datorren astean bertan joan litezkela erietxera Rosa Perez Osakidetzako zuzendari nagusia bera edo beste goi kargu batzuk. Afera honen erdian Zupiria Jaurlaritzako bozeramailak gaineratu du osasun sailak helburutza duela datozein urtei begira Osakidetzak izan beharko lukenaren inguruko gogoeta bat egitea. Gogoeta estrategiko bat egitea eta hor finkatzea zeintzuk diren Osakidetzak eskainiko dituen zerbitzuak, nun eta nola eskainiko dituen eta eza inbertsio egin beharko diren horri erantzuteko. Bien bitartean esandakoa, ostiralera bitartean bertan bera utzi dituzte protesta bilkura guztiak, hitz egiteko eta negoziatzeko borondatea dutela erakusteko. Hau dena behar bezala ulertzeko tesi bat egiteko tartea beharko nuke, edota onkologikoko gaixo izan. Hori ere beste aukera bat da, beraz argi, datorrena kezkagarria delako eta gu guztion auzia izango delako. Metala
ez musikari buruz ez gara ari. Bizkaiko metala hori ere mai gainean dugu, ezta? Eta horrekin zer, Aiara de Urreta, gure lankidea, honetan dagoeneko aditua da, oso aditua. Bueno, ikusi beharko dugu ze mugimendu mota egiten dituen patronala, baina, bueno, negoziatzeko borondaterik esaten dugunean, bai, ulertzen da, guk ere mugimenduak egiteko prest gaudela. Bai, baina, klaro, horretarako negoziatzeko borondatea egon behar da. Gure ustetan beharrezkoa da, erosmenalmena mantentzea, eta oraindik ere horretaz gain badaude beste ikuspuntu batzuk, jardunaldiaren jaitsiera, osasun arloan ere badare mugimendu batzuk ere egiteko, eta hortaz margena zabalik dago oraindik negoziazioa jarraitzeko, baina horretarako beharrezkoa dena da negoziazio konpromiso bat egotea patronalen aldetik. Eta gure ustetan, bost greba egun horiek mezu argia ematen diote zerreni, langilea prest daudela negoziatzen jarraitzeko, baina ere borrokan jarraitzeko ere. Eta patronalak egiten dituen proposanetan trampa joko bat ere badago soldatetan. Eta hauek ateratzen dituzte bakarrik tauletan, guk errealetan ere nahi dugu, hauek tauletan ateratzen dituzte KPI batzuk 2026 urtera. Hauek ustez soldata duinena dituzenak, baina ikusten duzue hauek ere zenolako borrokan dabiltzan. Eta txamponaren bestaldea, Eguberrietan dena merke erosteko guztia ikusiko duzue Amazoni begira. Amazon bidez erosketak egiten, begira Amazongo lankileak, Euskal Herrikoak, bertakoak, ezurrunekoak, ze egoeratan dauden. Burgosen. Ederki dago kontua, dena bikain dijoan, mundua bere bidea egiten urratxez urratx. Zerk salbatuko te gaitu bertsoletza txapelketaren azken superfinal hori aipatu dizuegu, ez dugu Argentina aipatuko. Bai, atortxurrok, ez duzu lasarerarik erosi modu digitalean, lasai bertan izango direla, eta bestela ikusi zer nolako zortea izan duten batzuk, Durangoko azokan, kolpez-kolpek, zozkatutako sarrera hauekin, prezioa ezakigu oso merkea izan den edo nola ere. Kazetakapedia, Euskaldunak frogan jartzeko tartea. Zeri buruz dakite Euskaldunek? Euskaldunontzat kultura garrantzitsua alda? Guzti hau jakiteko? Ikertzerakoa. Orain honetan Durangoko azokara hurbildu gara. Zorioneko gu horrelako azoka bat izateagatik. Zergatik gaude hemen? Kazetakapedia egiteko. Eta kazetakapedia orain honetan zergatik hemen? Hamaika eskuzabal etorri zaigu. 6 sarrera zozkeratuko ditu atortzurrokerako. Abenduaren 17an izango den atortzurrokerako. Hemen dagoen jendea, Durangoko azokan dagoen jendeak, jakingo alditu kazetakapediako galdera guztiak? Hementzeko gu lehenengo lehiakide eta ikusiko dugu, ia galdera batzuk badakizen. Ia, zelan deitzen da Katiburen diska berria? Sukarra? Hola, distopikala. Asando! Nigaz nahi dugu geratu honek tipoak, Katiburen diska berria nola du izena? Justo Gatibu txarto, Ideiarik ez? Buf.
Salto, salto. Salto. Begit. Zer? EH diskopit... Oso ondo, txalo bat, honentzat. EH distopikoa. Distopika? Oso ondo, badaki. Zelandeko izenburuen ere Aibar Zabalen liburu berrizek. Ba, justo, erosi berri dekot, trampa itxen ator, topeta. Bar Gloria. Hau da, ez? Gu nerea Aibar Zabal. No sé, Bar Gloria. Bai, Bar Gloria! Bitu ikusi nula erosteko, Baina izenburua da... Baina bakizu nor da nerea Aibar Zabal? Noski. Nor da? Idazlia. Oso ondo, liburu bat indo urtuen idazlia da. Ez deko izenbururik. Norena da? Tan. Adorek hemen akuraia? Azokan ikusi bihar izan dozue? Ez dakigu. Bala, kero. Zea maiz, neskak, zea maiz. Zea maiz. Bai! Zeta gazazten da? Zetak. Zeta gazazten da. Zeta zazten da. Zea maiz. Oso ondo, eske benetan listak gure gara. Maria maite dutaita. Azken galderi, bera dalako eta sarrerak lortuko deuzelako. Lehen, 40 minutu rock zelan eukiban izena? Kalera rock, jeda badeko gu. Oso ondo, nokira bat. Nokira bat idota. Sarrera bikoitza, berantzako. Ostras. 40 minutu rockera atorizarien honoz? Ez. Baina bakizu hemen ospatzen dela, Durangon. Eta lehen zeizen eukiban? Kalera rock. Oso ondo! Nik uste honek bebai, sari zeira bazea bera, ez da. Bai. Zenbat taldek joko dabe atortzurroken? 6. Abenduak 17 da? 17? Oso ondo! Jo, eske, ze ondo, eitzen da ben honek neskak, Beitzu, lehenengo biderra da azokara datozena, eta gainera, eske danak asmatu da, bezasik ez zuentzako dire sarrerak. Ez da bezin izten baina egizeta. Imeie, berori. Horrengo lehiakite bat topa dugu. Ia, lehenengo galderi itzuri? Mesedez, erantzun goztazu? Badoie. Bale, Alex Sarlbintzat mezu bat. Milaka pertsonen aurrean biluztea ere indarkeria da. Hementxe gaude Jennyrekin ikusten dugu pixka triste dagoala. Ez dakigu ze gertatzen zaion. Jenny, ze gertatzen da? Apa, baitzu eske apurtzu bet arduratuten hauze. Jennifer Lopez naz, eta beti naunik galderak itzen da niri inok ez tostez galderak itzen. Askota galetu dugu izan dugu, ez? Hausnarketa, Eta nik dinotzut atortzurrokeko galdera guztizek asmatuko nabezela. Baina guztizek, Zer? Ez da nik idatzi dutezelako, dakitezelako. Nahizu sinatzia. Zemon boligrafoat eta hemen gidoien sinatuko zut mesedez. Zorionak be! Zuengatik, mi esker. Jenny Lopezekin ezer ez da berdin. Bai, ertzainak ez dugu aipatuko, nekatuta gaude. Bukatzeko, zinemaldiak artxibo digitala eskuragarri jarriko duela. Milaka artxibo dira. Aizue, zinemaldia zer den eta Donostiako nazioarteko zinemaldia munduari begira? Edo mundu Euskal Herrira, nahi duzuen moduan. Aro digital honetan, zinemaldiak bere ondare guztia guzion eskuragarri jarri duela. Hau ez da edo nolako albistea, Ojo.
Ederki, aktualitate dosi azido hau zuen eskura utzita, dakizue zuzenean nahi eran, Amaika Telebistan, Kolpez Kolperen, YouTube kanalean arpidetu zaitezte berehala, ja. Bagoazela, badakizue edo nola ere, Euskal Herriko paisaje, Euskal Herria bera ezagutzea ze garrantzitsua den, ezta? Oraingo honetan nora goazen Lekunberri aldera. Inoiz pasa zarete Lekunberri inguru horietatik, Leitzarango autobidea zaratago, orain txerori zean mikroa izan da, bada askoz ere gehiago, honekin gaurko zadio Amaika Leiorekin, goazen Lekunberri inguruko lea. Betean, olatu hotxak esnatzean, guapapara, neguke guzkiztiak, tak lehioan neuria, biziko plazer txikiak. Zederrak diren, espero ez diren, itzaletela, oituren artean, guren tarten baten onbai, zure zain. Anai arrebak agur eta ongi etorri ordurik gabeko atalira, galdera diengo nazpietara, zuen goizeko mandirei kantu hauek, azukre debe kantu edo hartu gabeko beranduei, nola jakin zer den handi, ni minori gabe ez da.
itxasotik